Jon, ongi etorriak. Antzerkia ikustea etorri zatea gaur? Bueno, kurtsoan zehar, ibilbidea jolasten, ikasten, elkar ezagutzen, entzuten ikasten, eta hainbat gauza ikasi dituzte, gaur, erakutsiko dizuete, beraiek sortutako antzerki txiki bat. Antzerkia gozatzeko oso garrantzitsua da isilik egotea, belarriak, jalegiak, zabal-zabalik. Hor zabal-zabalik badago, zer gertatuko da. Galduko degula hor eszenatokian gertatzen ari dena. Bale? Orduan, oso ondo pasa, eta proposatzen dizuet gauzak, oso urguri daude entzuten dituzu ez, da? Baina horrelako hor sartuta urguri, ea ondo atako zaien, proposatzen dizuet, txalo, ondi bat ematea, animo bat emateko, bale?